hola, ironia pixkat eginez, eske europarrak oso azkarra gea. Eta gu egin behar dugu, diseinatu gauzak. Eta orduan gure gaztei ere erakutsi behar dugu, gauzak diseinatzen, eta operazioak kojonanteak egiten, eta espekulatzen nola bait, baina produzitzea hori pobren kontua da, ze hori txinuak egingo dute, txinuak nola, motzak dian, haie beti egingo dituzte gauza merkeak, eta horregatik guk ez gea sartuko. Nola bait, parodi eginez hori izan da diskursoa. Eta oain, kontuatzen geha, behar bada txipak guk egitea ere etzala gaizki egongo.